aipatzen da, eta bukatu. Bueno, goizeko azken izlaria, Eduardo Apodaca, filosofian lizentziatua eta soziologian doktore eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea. Bueno, identitatearen inguruan bueno, asko landu du eta ikuspuntu diferentetatik, ezta? Baita ere, bueno, ba, psikologia sozialetik eta individualizazioa eta horrelako kontuetatik. Eta gaur eskuartean dugun gai honen bueltan, bueno, iazko neguan atera zuen liburu interesgarri bat, identitatea eta anomalia. Eta, bueno, hor pixka bat egiten du, ba hori, euskal zera horren aloko diagnosi bat, eta, bueno, aipatzen ditu baitare pixka bat, ez da gehit, queer teoriak eta postpornoaren aritik eta nola bat bersignifikazioak eta horrelako kontzeptuekin, ma, proposamen berri bat, interesgarri bat egiten du. Eta, bueno, orain hitz egingo digu, hiru ordu laurden, azken txanda galderetarako, eta, bueno, goizeko txanda hau, ba, bukatuko dugu. Egunon, eta mila esker gonbiteagatik, hitz egiteko aukera honengatik. Bueno, nik egia esan, asko prestatu dut, ez dakite bi orduko saio baterako, edo saiatuko naiz laburtzen eta oso azkar egiten, beraz, batzuetan igual irakurri egingo dut, ez dakit. Ba, bueno, hemen ja agur esan behar dizuet, kenduko ditu betaurrekoak eta testua ikusi ahal izateko. Agur Malen, Miren, agur Jan Joel, agur Danak. Bueno, hasiko naiz, lehenengo eta behin azaldu nahi dizuet edo aitorpen moduko bat, halako eztabaidetan eta halako debatetan beti sentitzen naiz ni bi zuren artean, ba, ez dakit, igual identitatetik edo abiatzen naizelako eta identitatearen ikerketatik abiatzen naizelako edo identitatearen gaineko gogoetatik abiatzen naizelako, estatu independentearen inguruan eztabaidatzen danean, esaten dudan moduan, bi zuren artean sentitzen naiz. Batetik ikusten dut, igual, estatu horrek identitatea, euskal identitatea, salbatuko duela esaten duen jendea, edo identitatek tik salbatuko gaituena, zait, bueno, salbatuko gaituela esaten duena, alde batetik edo bestetik estatua salbatzailea da, eta beste aldean ikusten dut proiektu hori, hau da, estatu independente baten proiektua, proiektua identitarioa, identitate gabeko proiektu bat izan behar duela esaten duen jendea. Bi jarrera horien artean sentitzen naiz, ez batekin ez besteakin, ba, batetik nik lehen Josebak galdetu dio nahi, nik ez dut uste estatuak identitatea salbatuko duenik, hau da, ez du salbatuko eta ez gaitu salbatuko. Jarraituko dugu gai honekin eta jarraituko dugu bueltaka identitatea gora eta bera estatu bat izan da ere, hori jakin barik, zein estatu mota, zein egoeratan, zein, bueno, baina izango zen, kasi-kasi Europan esateraterako izango zen kasu bakarra, estatuak nolabait identitatea fera guztiak eta guztiak garbitzen eta ja konpontzen dituena. Eta beste aldetik ikusten dudalako, nik sentitzen dut holan eta holan pentsatzen dut, edo zein proiektu independentista proiektu identitario bat izango dela beti. Beste kontu bada ze identitate artikulatzen dan proiektu horren inguruan. Hau da, identitate hitza erabiltzen dudanean, nik nahiago dut identifikazioa erabiltzea, gizarte psikologian aritzen naizen aldetik, ba, keinu hori, eta identitate, parkatu, eta proiektu independentista bat ezin da izan identifikaziori gabe. Ez da, gizarte proiektu bat izango, ez da. Eaz, bi zure hoien artean sentitzen naiz, eta nire galdera da, azken finean, estatu propio bat eskatzen danean, zer den propio hori, norena den. Zergatik esaten da proiektu independentista bat dugula, edo estatu berri bati buruz hitz egiten dugun. Ikusten duzuenez, abertzaletasuna, identitate eta anomalia zen izenburu orokorra, baina nik erantzi dio beste zerbait,
euskal separatismoaren eratze indarraz. Nik hitz egin nahi dut euskal separatismoari buruz. Hitz egingo dut gero eta esango dut, separatismoa ez da nazionalismo bat, are gehiago, nik esango nuke separatismo antinazionalista dela eta izan behar duela. Hitz egingo dut horretaz, ez? Baina momentu honetan, esaten ari nintzena, estatu independente eta propio hori nork eta zertarako nahi du. Zein da nahi desira horren subjektua? Eta desira hori nun edo nola sortu den eta nola errepikatu, jarraitu, erreproduzituko dugun, ez? Hori da nire galdera. Nik esango dut, euskal nolabait, euskal izaera partikular, anomaloa, eratzen dela desira edo desio horretan, eta sentiera eta desira horri deituko diot hori, euskal separatismoa. Beraz, desira horren inguruan ikusten dut, batetik, alderdi nolabait, esan dezakegu honela, subjektuaren alderdia, hau da, ekintzaren alderdia, eta beste aldetik, sentieraren alderdia, subjektibitatearen alderdia. Horretaz hitz egin nahi dut, beraz. Hitz egin nahi dut, nazioaz, hitz egin nahi dut, estatuaz, gizarteaz, batez ere gizarteaz, eta herriaz, eta herri jarduteaz, eta identitateaz, eta anomaliaz. Bueno, azteko, hor duzu, gizartea, estatua, herria. Herria, kasu honetan uniformatuta dago, baina, bueno, ez dago txartu hori. Mitoetatik hasi nahi dut. Hau da, bueno, ba, nola bait, momentu honetan daukagun hegoaldekook, batez, bueno, hegoaldeko egoera zitze ingo dut batez ere, hegoaldekook daukagun konstituzioaren lehenengo bi artikula dituzue hor, lehenengoan esaten du oso argi Espainia se constituye en Estado, la soberanía nacional reside en el pueblo español, eta bigarrenean gainera hitz egiten du indisoluble unidad de la patria común, eta abar, eta abar. Bueno, hemen dagoen mito nolabait fundatzailea, fundamentua, funtza, konstituyentea, eratzailea, hitz horiek erabiltzen dira, goian daukazue oso laburta. Espainiar herriak eraiki du estatua. Estatua eratua da, estatua konstituitu dugu, eta herriak egin du lan hori, herriaren lana da hori. Bueno, egia esan, hau, mito edaitu dioto lan, gizarte zientzietan, hau ez da modan dagoena, gizarte zientzietan modan dagoena kontrakoa da. Estatuak egiten du herria, estatuak egiten du nazioa, estatuak egiten du, azkenean, gizartea deitzen dugun hori ere bai. Hau da, esaten danean, la soberanía nacional reside en el pueblo español, del que emanan los poderes del Estado, kontra ulertu beharko genuke, estatuak sortu du Espainiar herria, eta Espainiar herria sortu duen moduan, sortu du gerora, lanian, Espainiar gizartea deitu alduguna. Espainiar gizartea beti Espainiar hori kakotzen artean, berez gizartea baino ez delako, gizartea da. Gizarte neurri batean neutro eta bar. Bueno, hori da, esan dudan moduan, gizarte zientzietan, ba, bueno, Anderson, Gellner ezagutzen duzu ez segurunera, esaten digutena, ez? Erdigune supraordenatu batek, mendean hartu zituen bere nolabait inguruan zeudenak, bere mendean zeudenak, eta konzentrazio prozesu batean, ba, botere loturak, elkar mendekotasun sareak, eta legitimazio mitoak ere bere egin zituen, konzentratu zituen eta beretzat hartu zituen. Bueno, alde horretatik, mito bat, nolabait, hartu zuen fundamentu bezala, gero azalduko dut apur bat gainetik zergatik, baina batez ere mito hori proiektu bihurtu zen. Eta proiektu hori izan da nolabait gizartearen sorkuntza. Nazio gizartea deitu aldiogu, baina nik nazio, bueno, utziko nuke politikarako, gero ikusiko du, edo, en kaso honetan, estatu gizarte deituko niok. Hor duzue Charles Tilliren aipu bat, nahiko argi garrian ere ustez, alako asko daude, baina, bueno, bate hartatu dut,
Zaten du, tribututik zer gara, ez zuzeneko gobernutik zuzeneko gobernura, mendekotasunetik barneratzen doan aroan, estatuek orokorrean lan egin zuten euren, estatu, batez ere, Europar ereduari buruz ari da, jakina, estatuek orokorrean lan egin zuten euren populazioak homogenizatzeko eta euren zatiketak gainditzeko. Zatiketak gainditu. Bana ezintasuna, lehen ikusi dugun, bezala, Espainiar herria bana ezina da. Bana ezina da, zatiketa askoren gainditzea delako estatua bera. Bere buruak, nolabait, bere burua legitimatzeko erabiltzen duen mito horretan, esan esaten du, ez du esaten, baina ondo iradokitzen du, egon direla ez bana ezintasun asko, kontrakoa. Banaketa asko, zatiketa asko, gerra asko, violentzia asko. Eta hori dana gainditu egin dela konstituzio horretan. Bueno, zatiketak geratu naiz ez, eta euren zatiketak gainditzeko. Hala hizkuntza, erlijioa, moneta edo lege sistema bakarra ezarriz, nola merkataritza, garraio eta komunikazio sistema konektatuak eraikiz. Hau da, azken finean, hizkuntza, erlijio, moneta, lege, merkataritza, esparroa, garraioa, komunikazioa, hori dana batuta daukagunean, homogenizatuta daukagunean, zer daukagu. Ba, soziologian gizartea ditzen den hori, eta orain ere kalean gizarte esaten den hori. Gizarte bat dugu, Espainiar gizarte bat dugu, eta gu Espainiar, bueno, gehienok, igual Jan Joel ez, baina besteok Espainiar gizarteko kide, bueno, eta zuek erdi giriak. Espainiar gizarteko kide nahiko normalizatuak gara. Oporretan guazenean Malagara edo ikusten dugu gure naziotasuna zuzenekoa, urbila eta gainera arazo gabekoa, ez? Eta nare gehiago, joan gaitezke Balearetara eta eskatu aldugu, oie, bakarri dago inglesez, hau, nola eurreztuko dundik. Bueno, gizarte hori, esaten ari naizena, gizarte hori estatuaren lana da, estatuak egin du. Estatu gintza, gizarte gintza izan da. Eta ez da izan goizetik gauera egindako zerbait. Erresistentziak egon dira, hemen gaude erresistentziak egon direlako, jakin. Erresistentziak egon dira, erritmo ezberdinak egon dira, kasu batzuetan arrakasta handia izan dute, beste kasu batzuetan ez dute izan. Oda, nik ez dut konparazioik egingo, baina nazio estatu guztiek ez dute gizarte gintza modu berean egin, eta ez dute arrakasta maila bera izan. Nik gizarteari askotan beste izen bat ematen diot, eta horrexegatik hasierako izen burua, nik gizarteari identitatea deitzen diot. Gizarte honi. Identitatea, hau da, komun, batzuetan identiko, nahiz eta ez izan ala dela uste dugu, arrunta, orokorra, oikoa, normala, diren, edo omen diren, perzibitzeko, sentitzeko, pentsatzeko, jarduteko, modu homogenio eta homologatuen sistema, hori da gizarte. Soziologo batzuek gainera ametze egin zuten honekin. Funtzionalistek hori nahi zuten ikutu eta gainera nolabait gobernatu zientziatik. Oso laburrezan gure marko kognitibo epistemikoak bezain beste gure sentitze eta egite kode komunak. Horiek osatzen dute gizartea, hau da guk osatzen dugu gizartea. Beste aipu bat, kasu honetan Michael Bilegena, hori nazionalismo banal edo utzalean, liburu horretan esaten duen. Esan liteke gaur egun diendeek eguneroko bizitzari ekiten diotela makina psikologiko batekin kargaturik. Nazio identitatea deitu aldiogu makina horri. Nik nazio kendu eta identitatea deituko nioke. Telefono mugikor bat izango balitz bezala, dispositibo psikologiko hau izilik egoten da gehienean. Bapatean, krisi bat pizten da, lehendakariak deitu eta identitatea bertzalea aktibatzen da. Bueno, ez da bapatean eta ez da bakarrik mugikorra. Mugikorra moduko dispositibo bat da, baina gure baitan dagoen neurrian edo gure egin dugun neurrian gure dispozizioetan dago eta ez bakarrik kanpo dispozitiboetan edo gorputz kanpoko dispozitiboetan, oso gurea diren dispozizioetan daukagu. Eta ez da behar
lehendakarien deia, jakin hau metafora, txiste moduko zerbait da, baina aktibatu behar denean aktibatzen da. Bueno, lehen ez dut esan, hemen aipu honi tiliri bakarri falta zaio esatea hau nola lortu den, askotan azpimarratu dugu hau egin dela batez ere bortzaren bitartez, hau da, inpozizio edo nolabait disiplinatze orokor baten bitartez, baina falta zaio esatea, edo bueno, falta da, nik erantziko nuke ere, liluraren bitartez ere egin dela. Eta agian horren kontra desarmatuago egon da beti pentsamendu kritikoa, ez? Liluraren bitartez egin da, eta lilura hori ez da, berriro esaten dut, ezoiko zerbait. Egunerokoan dagoen errestasunen liru, bueno, gauza errezen lirura, erosotasunaren lilura, normalaren lilura, eta bar, eta bar. Bueno, nik hau dana aztertzeko proposatzen dut hildo bat. Hildo hori da, eratu eta eratzaile arteko dialektika legitimatzailea. Nik uste dut, gutxienez politika modernoaren muina dialektika horretan dago. Berez, nire ustez, dialektika faltzu bat da. Horrezagatik legitimatzailea hau da, legitimatzeko erabiltzen den dialektika bat. Baina ez askotan nolabait geure burua engainatzeko erabiltzen dugun zera bat, legitimatzeko tresna bat, eta gehienetan legitimatzeko doktrina bat estatuen eskutik datorkiguna. Galdera bat, galdera nolabait aurretiaz esan dudanaren gaineko galdera bat. Zergatik eratu dituzte nazio estatuek gizarte sistema horiek? Zertan, zergatik izan dute ardura hori populazioaren izaeraz? Hori oso modernoa da, lehen esan gertatzen. Zergatik eraiki dira nazioak eta zergatik eraiki dira nazio edo estatu gizarte horiek? Hori da, nire galdera. Zergatik behar izan dute jendearen sinesmenetan, afektuetan, praktiketan homologazio, homogenizazio, estatalizazio hori? Bueno, erantzuna dialektika honen aritik eman nahiko nuke. Dialektika horretan beti daude bi alde, edo bi dimentsio. Batean daukagu alde kontingentea, ala beharrez eratua, eta bestean fundamentu beharrezkoa, iraunkorra, aldaezina, esentziala, trascendentea, eta jakina legitimazioa, honako honengandik, harako hartara doan transferentzia bat da. Hau da, beharrezkotasunetik kontingentera doan transferentzia bat. Esentzialak legitimatzen du akzidentala. Eratzaileak beti erekoa, esentziala, trascendentea, irmoa, iraunkorra eta bar, horrek legitimatzen du eratua. Eta holana agertu nahi dute esate baterako estatuek. Estatua lehen esan duk botere kontzentrazioa den aldetik, sortzen da botere kontzentrazio horiek historian gertatu ziren tokietan, historia Europar modernoaren historian, Europa modernoaren historian gutxienez, ezta? Hor, kontzentrazio horiek agertzen direnean, eratu direnean, eratzaile baten bila azten dira. Eta modernitatean eratzailea ezin danean izan jainko bat, naiz eta aipatu behin da berriro, aldatu behar denean subjektu benetan kontzentrazio hori burutzen ari direnak ez direlako horrekin identifikatzen, ez dutelako horretan sinesten eta ikusten dutelako horren bitartez ez dutela euren burua nahikoa legitimatzen, ordun beste legitimatzaile bat bilatu behar dute. Beste eratzaile, kasu honetan, mistifikatu bat. Eta asmatzen dute. Asmatzen dute herria eta asmatzen dute nazioa, jakina. Batzuetan herria eta nazioa berdintzu jotzen dute, ezta? Beste batzuetan bereizten die. Oso laburre esan, hor daukazuen moduan, legitimazio modernoan, hau da, modernitate guztietan, ez bakarrik Europako modernitate horretan, beste modernitate batzuk egon dira, hau da, tradizioarekin apurtzen den guztietan, apurtzen da boterearen izaerat heterogenioarekin eta trascendentalarekin, eta azten da esaten boterea dela nolabait autogobernua, hau da, bere burua gobernatzen duela
azken finean gobernatuak. Zu gobernatzen duzu, zeure burua gobernatzen duzu. Eta horretarako, azmatu eta nola baite gauzatu eta obratu behar den diskursoa, populazioaren gainean jausten da. Eta populazioari berari esaten zaio, zu zara eratzailea, zu zara nola bait botere edo agintearen jabea. Eta estatua zure zerbitzaria da. Gu, estatua, bortza eta oain daukadan ni, zu egin nauzu. Zu, populazioari, holan esaten, zuek egin nauzue. Holan esaten dio estatuak. Eta azkenean esaten diona da, boterea zurea da. Niri utzi didazu, zure gainean bortza erabildezadan, niri utzi didazu, zure gainean edo zure kontra lilura aparatuak erabilditzadan, eta bar, eta bar. Baina, eratzailea zu zara. Eta azken finean, agintearen iturria zu zara. Herria zara zu. Bueno, herria zentzu horretan, eta nazioa zentzu horretan, eta zirela, hori, 18. mendean, 19. mendean, 20. mendean, ikasi behar izan dute Europako populazioek. Ez ekiten. Eta ikasi behar izan dute estatuak euren nolabait ondare bat, euren tresna bat zela, autogobernurako tresna, zubirautzarako tresna, geure burua goberna dezagun daukagun tresna. Hori da estatua, hori zen hasieran, hori izan da gero, bueno, hori galderak. Horretan, estatuak hainbat monopolio egin behar du, olortu behar ditu. Guri gehien interesatzen zaigu monopolio kasu honetan, nolabait, subjektu politiko gorenaren monopolioa da. Hau da, estatu batek ez du onartzen bi nazio bere baitan, aipatu alditugu kasu batzuk, baina diskursiboki ere artikulatu behar da hori, ez du onartzen nolabait bi jabe bere baitan. Jabe bakarra behar du, eratzaile bakarra. Eta eratzaile nolabait legitimo bakarra, eta azken finean legitimatzeko tresna bakarra izango dena. Bueno, korrikari naiz. Hor daukazue monopolio azken zati horretan, modernitateko estatu gintzan, beraz populazio osoaren irudikapena eta ordezkapena estatuaren monopolioa da. Estatuak ez dio onartzen beste bere baitan, bere mendean egon daiteken beste instantzia bati, beste ente bati, beste edozeri, ez dio onartzen gizarte osoa irudikatzeko eta ordezkatzeko eskubiderik, eskumenik. Ez dio onartzen. Estatutik eta estatuaren begiradatik egin behar da hori beti. Estatuak esaten du zein den populazioaren muga. Zein den, azken finean, nazioaren muga, eta estatuak esaten du, ezartzen du, zein den gizarte horren muga, eta zein den gizarte horren nolabait subjektu politikoa. Gizartearen subjektu politikoa, estatu nazioa den aldetik. Bueno, zan dudan moduan, herria erabili da gehien bat legitimazio politiko aktiborako, estatu elitek erabili zuten hori, herriaren izenean hitz egin zuten, hitz egiten dute, eta batez ere erritual berezietarako erabiltzen da, lehengo igandean herriak hitz egin zuen, ez? Igandean izan zen, igandean izan dira hauteskundeak, bai. Igandean herriak hitz egin zuen, esan dudan moduan, orain izigit dago, eta gizartea berriz legitimazio psikosozialerako edo erabiltzen den eguneroko, hor jarri dut uste dut, eguneroko, hor bai, hor dago, eguneroko plebiszitoa da. Eta orduan ez dugu, ez zaio deitu behar, ez zaio konbokatu behar, beti egunero konbokatuta gaude, gure eguneroko bizitza egitera. Eta bizitza horretan, lehen aipatu da, hortik ere, ez uste dute anak esan duela zeo zer horretaz, bizitza horretan estatua egiten dugu, eta estatuak egin gaituen moduan bizi gara. Eta gainera, gu geu gara. Beraz, estatu A ez dago hemendik kanpo. Bueno, esan dudan moduan, bi monopolio ezarri zituen, askotan esaten da, estatua dela indarkeriaren edo indarraren, indar legitimoaren monopolioa,
indarra esaten baldin badugu, esaten dugunean, esaten baldin badugu bortzakeria edo indarkeria eta aldi berean lilura lehen esan dudan moduan, ados nago, baina beste bi monopolio ere jarri behar ditugu hoiekin batera. Beste monopolio hoiek gainera posible egiten dituzten monopolioak, eta dira bi hauek. Lehenengoa, beharrezkotasunaren monopolioa, estatua beharrezkoa da, derrigorrezkoa, ezinbestekoa, trascendentala, estatua behar dugu. Eta bestea, osotasun eratzailearen monopolioa, lehen esan dudan moduan, subjektu politiko gorenaren monopolioa. Estatuak ez du onartzen bere baitan, beste naziorik ez du onartzen bere baitan, beste gizarterik edo gizarte gorenik gutxienez. Estatuak, hitza aldatuta, ez du onartzen bere baitan beste identitaterik. Identitate nagusi bakarra dago. Identitate nagusi goren edo supraordenatu bakarra dago. Supraordenatu esaten dut, identitate horrek onartzen dituelako bere baitan bestelako mailak eta bestelako bertsioak. Hau da, estatuak ez du beti harreman bera, lotura bera guztiekin, eta hori estatugintzaren prozesuan bistakoa da, agertzen dira estatuak definitzen duen gizarte eta identitate nagusi eta nolabait kanoniko horretan agertzen dira lotura desberdinak eta distantzia desberdinak, eta horrezegatik agertzen dira, hor duan, jarri duan moduan, dibersoak. Eta dibersoak onartgarria dira beti ere mendean geratzen direnean, eta saiatzen ez direnean antolatzen beste identitate goren bat eta parean jartzen. Esaten gu ere, identitate supraordenatu bat osatzen dugu eta zure parean jarriko gara. Hori ez da onargarria. Mendean jartzen zarenen bitartean bai. Diversitate, identitatearen diversitatea zaren bitartean bai. Eta espazio publikoan, batez ere espazio publikoan, hortan jaitz egin beharko genuke estatu motei buruz eta estatu batzu saiatu dira herria eta estatua fusionatzen, totalitarismo guztien ezaugarria hori da, oda herria eta estatua bat izan behar dira zera guztietan, baina beste batzuk onartu dute herria, gizartea eta estatua nolabait esfera autonomoak izan zitezkeela eta harreman horiek kudeatu behar zirela modu batera edo bestera, eta azkenean hau neurri batean liberalismo zea hau inteligenteagoa izan da nolabait legitimazio psikosozialean oinarritu delako, ba, beste igual baino gehiago, ez? Bueno, zer gertatzen den, monopolio horiek esan dut lehen, ez dira imposatu edo ez dira eraiki edo ez dira sortu erresistentzia barik, erresistentzia asko egon dira. Nik erresistentzia horiei guztiei deitzen die herri jardutea. Eta hemen ja ez da, hau herri hau ez da lengo herria, ez da nazioaren herria, ez da herri nolabait legitimazio tresna moduan erabili den herri hori, ez da herri etnikoa ere, herri hau herri nolabait mugimendua da. Baina kasu honetan mugimendu kenduko diot, mugimendu horretan ere kosifikazio gradu bat dagoelako, eta besterik gabe herri jarduteaz edo hitz egingo dut. Estatuari komuna denik ukatzen den bakoitzean, komuna, universala, denona, nolabait jabego pribatua onartzen ez duena, pribatizatu ezin dena, hori estatuari ukatzen diogunean, eta hori ez diogu ukatzen bakarrik, ez dakit nola esan, mobilizazio handietan, hori eguneroko bizitzan ere ukatu egiten diogu, banatze logikari aurre egiten diogunean, hau da, gure artean komuna sortzen dugunean, estatuaren aurka aritzen gara. Eta bigarrena, eta hori azpimarratu nahiko nuke, bigarren zati hori. Gizarteari ere, identitate, letra larriz, identitateari ukatzen diogunean komuna denik eta universala eta ezinbestekoa denik, orduan gizartean anomalo jokatzen dugu. Hemen ikusten duzuenez, anomalo jokatzea eta herri jardutea oso antzekoa dira, beti ez dira izango berdinak, baina bueno, hortan ez nahi sartuko momentu honetan, baina azken finean, ukatzen duguna da lehen aipatu dudan monopolioa. Komunaren eta identitate komunaren eta subjektu politiko goren eta bakarraren monopolioa ukatzen dugu. Hori berrio esaten dut ez da egiten bakarrik haundian, hau da manifestazioetan,
edo aldarrikapen larrietan, edo ez dakite mugimendu politiko zeatan, hori egunero egiten dugu, hemengo batek esango zuen, infrapolitikan. Ez? Bueno, niretzat infrapolitika eta politika bestea oso zaila da, gero eta zailago. Eta esango da, liburu anarkista gehiegi irakurtzen dudalako, baina gero eta zailago egiten zait politika eta infrapolitika bereiztea. Bueno, anarkista eta patu duten moduan feminista. Eguneroko infrapolitikari, hau da, gero eta politikoago ikusten dut, infrapolitika hori, eta bestea gero eta utzalago ikusten dut. Baina, bueno, hori beste, igual soziologiaren eragina ere bada. Beraz, ez dakin ongeratu nahi zen, pasako naiz bigarren zatira. Esan dudan guztia aplikatu nahiko nukenik orain gure kasura, ze momentuz ez dut hitz egin gure historiaz. Eta hitz egin nahiko nukenik separatismoari buruz, lehen esan dudan moduan, nik uste dut, konturatu behar garela, hemen euskal separatismoa izan dela nolabait gure estatua. Izan ez dugun nazio estatua, euskal separatismoa izan da. Ez du arrakasta hondirik izan, eh? Baina hori izan da, izan nahi dut. Euskal separatismoari, eta nahita esaten du separatismo, eta honela ez dut esan behar ez abertzaletasuna, ez nazionalismoa, baina ez dut esan behar partidu bat edo beste, edo erakunde bat edo beste, besterik gabe, sentiera honekin, bat egin duen guztia, izan da, azken finean, estatu, nazio estatu batek egin behar zuen lana, egin behar izan duena. Euskal separatismoak homogenizatu behar zuen euskal gizartea, sortu behar zuen euskal gizartea, sortu behar du esaten dute batzuk oraindik. Egin behar zuen, adibidez, hizkuntza homogenizatze hori, egin behar zuen nazio gintza esaten dugun hori, hau da, Euskal Herriko jendeak, populazioak batu, erritmo sinkronizatu batean jarri danak, bizitza nazional bat sortu, merkatu bat sortu, komunikazio esparru bat sortu, eta bar, eta bar, eta bar, eta bar, eta bar. Dana oso ondo normalizatua, dana neurri estandarretan, dana neurri eta modu homologatuetan. Gure literatura ere, ba, nazio literatura homologatu bat izan beharko zuen, eta gure, ez dakit, garraio sistemak, ba, garraio sistema moderno homologatu bat izan beharko zuen, eta bar, eta bar. Bueno, neurri batean esaten dut, batez ere kultura aldetik, eta batez ere hizkuntza aldetik, eta bar, lan hori, estatu batek egin beharko zuen, lan hori, ba, mugimenduak egin behar izan du, edo besterik gabe, euskal separatismoak egin behar izan du. Bueno, ez du indar nahikorik izan, nik uste dut hori dela gure nolabait trauma. Ez duela izan behar genuen eta momentu batean igual zinietzi genuen indarra. Geratu da erdibidean gauza asko indu, baina ez dena. Alde horretatik ikusi behar dugu, onartu beharko genuke, hor jarri duan moduan, euskal separatismoa ez dala estatu batek euki zuen eta beretzat aldarrikatzen zuen beharrezkotasunik, eta ez duela osotasun unibertsal baten monopolioa sortu, kontingente izan da eta kontingentea da. Eta bere burua legitimatu nahi izan du nazioaren izenean, hau da, derrigorrezko, beharrezko, esenzial, unibertsal izango zen eratzaile baten bidez, baina binda berriro konturatu da berazala bere buruaren eratzailea. Euskal separatismoan esan barik doa askotan, baina nik uste dut onartu egiten dela, azkenean besterik ez daukagula. Daukaguna, hau da, mugitzen dena baino ez dagoela. Eta askotan esaten da hori. Mugitzen dena baino ez dagoela esatea hori subjetibazio prozesu bat da. Zan nahi dut. Azkenean esaten ari gara, ekintzaileek sortzen dutela ekintza eta ekintza horretan sortzen direla ekintzaileak. Eta besterik ez dagoela. Ezin dugula esan, eta hori onartzen da adibidez neurri batean,
ikusten dugunean. Euskalduna da euskaz egiten duena, euskaz egin. Eta ez baduzu egiten, jausten da. Baina hori gauza guztiekin. Jauziko da, ekintzaile militante edo horren nolabait lan engaiatua ez badago. Hori izan da, neurri batean, onartu barik azkenean geure buru azmatzen ari garela, ezin dugu onartu, esan behar duguna da, bueno, azken teorien arabera, zenbat urtegoaz, 20.000, ez, ja, 200.000 urte duen herri baten ondorengoa garela, edo alako zerbait. Uste dute urtero, bueno, urterik urte, zera, ahonditzen dela data. Horain, ez dakizen batean gaude, baina, bueno, oso herri zaharra, Europako zaharrena gara, baina Europako zaharra izateko, kuriosoa da, ze eskaera egiten zaion herritarrei, herritar guztiei. Izan zaitez zure herriaren, nolabait, herri osoa zure bizkar gainean eraman behar duzu. Eta lehen Joseba Zulaikak aipatu du nolabait masokismo bat izan dugula hortan, bueno, nik masokismo existentzial hori askotan defendatu dut gaurrez, baina bueno, hor dago. Hori batetik, kontingentea eta kontingentziaren kontzientzia izatea, igual ez litzateke txarra izango, batez ere disfrutatuko bagenu daukagunarekin. Eta geure nolabait kontingentziarekin gozatuko bagenu. Beste alde batetik, jakin behar dugu edo onartu beharko genuke euskal separatismoen sentiera, esperientzia parzial batzuen zentzu komun bat izan dela eta dela. Hau, nire ustez oso importantea da, hau da, esperientzia horiek ez dira sortu gehienetan edo ez dira sortu behar izan askotan separatismoaren sentieratik bertatik. Martxan jarri zanean, 19. mendean, batez ere, gero hor sortu direnak, bai, izan dira nolabait autosortuak. Baina esperientzia historiko batzuen, ondamendiari zentzu berri bat ematen jaio zen. Eta jaiotza, kasu, gure kasurako oso importantea da. Nik ez dute historia egin nahi orain, baina nik beti esaten dut, euskal separatismoaren sentiera, bueno, ez dute esan, baina niretza separatismo esaten dudanean, sentiera bati buruz ari naiz, ez pentsaera bati buruz, sentitzeko kode bati buruz. Hori jaio zen, esatera ninduan, beti esaten dut bi arrakalatan edo bi talketan. Bata izan zen hemen zegoen, hemen, Euskal Herrian zegoen, batez hegoaldean, ez? Zegoen instituzio sistema baten gainbera edo sistema hori bertan bera estatu zentralistak bertan bera utzi nahi duenean, 19. mendean, foruen ezabaketa famatua, baina azken finean hor erakunde batzuk zeuden eta erakunde horietan elite batzuk, eta elite horiek eraiki zuten 19. mendean komunitatearen, 18. mendean hasi ziren egiten, baina batez ere 19. komunitatearen ideia sortu zuten. Hau da, elite horiek egin zuten estatuak, beste leku batzuetan, Frantzian esatutako, estatuak zuzenean eginda zeukan lana, nazioa eraiki, ez zuten egin nazio hitzarekin, baina bai komunitate edo, bueno, beste hitz batzuk erabili zituzten, baina lan hori egiten ari ziren, eta lan hori egiten ari zirela, eta honela euren boterea, elite batzuen boterea legitimatzen ari zirela, etorri zen zentralismo hori, esatera ez, hau, ez, beste zerbait. Etorri Madrilera, eta han negoziatuko dugu zuen boterea. Eta hor sortu zen talka bat. Hortan sortu zen, nik esango nuke oso modu larrian esan da, hau da, eskematiko eta, bueno, iaia karikatura bat, sortu zen, nazionalismo instituzionala deritzoten hori. Beste aldean, nazio gintzarekin batera, gizarte gintza doan neurrian, hemengo jendearen bizimoduak aldatu behar zirela eta aldatuko zirela nolabait iragarri zuen prozesuaren kontra mugitu zan jendea. Hori beste aldean, ez? Beste sentiera bat ernatu zan hortan. Eskola orokorra ezarri zanean, soldaduzka ezarri zanean, nazio bizitzara jendea sinkronizatzen hasi zanean, baina gero 20. mendean hori erabat nolabait
hurbildu zaigu. Hau da, gure lehen esan du, gure dispozitioetara heldu da, guia sortu gara gizarte nazional batean. Gehienok, hemen, bueno, hemen gauden danok, bai, jaio gara gizarte nazional batean. Eta nazional hori ez da euskal herria. Nazional hori Espainia da. Eta danok ikusi ditugu, gure danok ezagutzen dugu oso ondo, bihar edo, izute dut, edo, bueno, arratsaldean gaizkaran guren egongo da, eta gaizkaran gurenek gai hau landu du asko, gure imaginarioa zein den, eta gure imaginario horretatik nolabait ondorioztatzen diren beste gauza asko eta asko. Hori, denok ezagutzen dugu oso ondo zein den Hendaia eta Irunen artean dagoen aldea. Bizi errimo normaletan. Eta hori, elkarren ondoan egonda. Hartzen baldin badugu Bilbo eta Baiona urruntzen gara. Eta hartzen baldin badugu urrunago dauden herri txikiak edo are gehiago urrundu algara. Bueno, dena den, nik askotan esaten dut, nire ikasleek entzun didate behin baino gehiagotan esaten, gu bizi gara Telecincon. Edo batzuk La Sextan. Ikusi da La Sextan bizi dala jende asko ikusi da hauteskundetan. Bueno, onartu behar dugu, esan du kontingentea, esperientzia partzial bat, izate historiko baten funtze izan dela hori esatera nindoan, euskal separatismo izan da, lehen esan dudan moduan, azkenean subjektu bat eraiki da sentiera baten inguruan, eta hori ezin dugu ahaztu nolabait oso diseinu, nola esango nukenik, diseinu berrietan. Sentiera, nik ez dut esaten ere, lehendik datorren arekin jarraitu behar dugula nahi eta nahi ez, kontrako esaten dut, asmatu egin behar dugula, eta asmatu zentzu erabatekoan, absolutuan, hau da, gauza berriak eta zurpuntak jartzen zaiguna, asmatu behar dugu, baina gero funtzionatzen duten ala ez, ikusi behar da. Hau da, sentiera horri ezin zaio eskatu sentiera horretara biltzen dan jendeari edo sentiera horren bitartez gauza sentitzen dituen jendeari ezin zaio eskatu egun batetik bestera bestela sentitzeko. Ez da holan, ez du funtzionatzen. Bueno, nire ustez importantea da kontuan hartzea batetik. Euskal separatismo estatu monopolioen kontrako mugimendu bat izan dela. Hor jarri dut kontra ernatutako subjektibitate bat dela. Subjektibitate bat, hau da, mundua ikusteko, ulertzeko, gertatzen dena, sentitzeko modu bat. Eta hori ezin da aztu. Eta estatu monopolioen aurka. Hau da, homogenizatzen kontra sortu zen. Hori askotan aztu da, homogenizatzen kontra erabili zen terresna homogenizazio bat izan zelako. Hau da, nazio gintzarekin baldin bazatoze, nazio gintza propio batekin erantzungo dizuegu. Horretan gaude, neurri batean. Etxaiaren terresna, etxaiaren arma beti dala hobea, pentsatzea da hori. Bueno, neurri batean izan liteke, nik esango nuke adibidez, euskal separatismo hori izan zen, eta euskal separatismoaren lanari esker hemen gaude. Eta nik esaten dut askotan, euskal separatismo horik ez balego, ez genuke izango gaur egun ditugun ez dutuzte, erakundeak ez daukagun egoera txarra, hau da, txarrago izango zen ez, egoera, ez genuke egoera holan deskribatuko, eta ez genuke hitz egingo gure egoera txarrari buruz. Ez zen gure, gure hori falta izango zen. Ez zen egongo. Bueno, horrezagatik esaten dut, euskal separatismoa behan daukazue, nazio estatuen eta nazio gizarteen etengabeko destituzio bat dela. Etengabeko deslegitimazio bat dela. Eta hori, lehen esan dudan moduan, herri jardutea da, baina txikian eta hundian. Txikian esaten dudanean, eguneroko bizitzan esaten dut. Identitatea destituitzen dugu, deseraikitzen dugu, eraizten dugu, desmontatzen dugu, egunero, adibidez, euskaraz egiten dugunean, euskaraz egin behar ez den tokietan, Bilbon, esaterako. Edo, euskaraz hitz egiten dugunean, euskaraz hitz egin behar den tokietan. Definizioz hori egin behar ez delako haundian. Bueno,
Euskal separatismoa beraz izan da eta da gure eratzailea. Hori esan nahi nuen. Eratze eta eratu eta eratzaile arteko joko horretan, dialektika politiko horretan, onartu beharko genuke estaturik ez dugula izan, baina eratu gaituena ez da izan herri mitiko bat. Eratu gaituena ez da izan orain dela 40.000 urte ez dakin nun bizi izan ez dakin nor. Ez da izan hori. Euskera bera ere ez da izan. Eratu gaituena ez da izan sistema forala edo. Eratu gaituena diskurso bat izan da. Esperientzia, foru galera, euskararen galera, bizimoduen aldaketa, trenaren etorrera, ez abiadura handikoa ez, orain 19. mendean jarri ziren trenak. Hoiek, esperientzia hoiek, beste diskurso baten arabera kontatzea, sentitzea, hori izan da eratzailea. Eta diskurso hori, diskurso esaten dut, baina diskurso hori sentiera bat da, lehen esan duan moduan, gauza sentitzeko kode komun bat zabaldu zen. Kode komun hori euskal separatismoa da. Eta kode komun hori erabiltzen dugunean, gauzak modu batera ulertzen ditugu, eta erabiltzen ez dugunean beste modu batera ulertzen ditugu gauzak. Eta kodea erabiltzen dugu batzuetan, eta beste batzuetan ez. Eta aktibatzen dugu biligen telefonoa bezala batzuetan, eta beste batzuetan ez. Baina hor dago. Eta eratzailea da. Zer esan nahi dut honekin? Eratzaile hori barik, seguruenera, horretan babestu diren praktikak, babestu diren eta legitimatu diren erakundeak, babestu diren zentzua lortu duten, adibidez, praktika esan du, praktika jokaerak, bizimoduak, neurri batean jauziko lirateke, geratuko lirateke zentzu gabe, zentzu gabe. Eta hori gertatzen ari zaigu. Zentzua galtzen ari gara, lehengo zentzu oso zentzuzkoa eta zentzu oso beteriko praktika batzu ikusten ditugu zentzu gabe. Geratzen zaizkigula euskal separatismoaren diskursoa edo sentiera erabiltzen ez dugunean. Bueno. Aurrera jo nahi dut, zelangoaz, bukatu beharko nuke. Bakarrik, esan dudan moduan, oso luze zen gaia, eta laburtzen saiatu naiz, eta laburtze horretan ere gauzan nahaztu ditut. Nire eskematik kanpo jarraitzen naiz. Bueno, nire azken gogoeta, lehen gehien bat zentratu naiz gertatu denean, orain gertatzen ari deneari buruz edo gertatuko denari buruz zerbait esango esan nahi dut, baina, bueno, zaila da. Gizarte estatua eta herria hor daude, ez dira ezagertu, baina eskala edo joko ezberdina gertatzen ari dira orain gizartea, estatua eta herriaren artean. Hemen berriro estatua, berriro polizia gertzen zaigu, herria berriro, bueno, kasu honetan ez da desfilea, baina, bueno, jendearen, jende onduradu eta jende normalaren ostikoak eta oiua jaso behar ditu, eta gizartea jende normala da. Gu danok gizartea gara, gu danok gara errefusiatu, bueno, edo korrika egiten duen neska horri, errefusiatu izan nahian, ez? Korrika egiten duen neska horri ostiko, bueno, ostikoa, behaz topoa jartzen duen zera, persona, neurri batean, hori gara, esan dudan moduan, egunerokoan parte hartzen dugun neurrian. Nik ez dut hau esaten geure burua nolabait kastigatzeko eta errudun sentitzeko. Ez, nik esaten dut holan dela. Eta egunero ere herria gara, egunero. Eta askotan estatua gara. Joko horretan ari garela, esan nahi dut. Ez dut esaten bakarrik. Ah, ze, ez. Eta lehenez aipatu ditudan kontuen aritik, bukatzeko esan nahi nuen, nire ustez euskal separatismoak orain duen dema zein den. Nik oso labur esango nuke hiru kontzientzia berreskuratu behar dituela, batetik historikotasunarena,
eta hortan bere ibilbidearen onena berreskuratu behar duela eta berrasmatu behar duela, bere ibilbidearen onena nire ustez nazio estatuen erresistentzia izan da, nazio estatuen kontrako erresistentzia izan nuen, hau da, homogenizatze hoien kontra, gizarte homogeneo homologatu hoien kontra aritzea, badakitau beste hitz batean esan daitekela eta nik esaten dut, hau da, antinazionalista izan behar duela. Beste aldetik, partzialtasunaren eta sentieraren eta subjetibotasunaren kontzientzia berreskuratu behar duela, sentiera horri nolabait garrantzia eman behar diola, lehen diskurso hitza erabili dut, baina batez ere erabili nahiko nuke sentiera edo sensibilitate edo sentimentologia hori erabili behar duela, eta kontatu behar dituela gertatzen diren gauzak hemengo nolabait tasun batetik edo, baina jakinda hori partziala dela. Eta euskal separatismoa ez dela Euskal Herria, hori ere bai. Herria, herri jarduten edo herri diarduen separatismo honek ez du gainezkatzen herria, ez da gizartearekin identifikatu behar, kontrakoa da. Eta azkenik horretan ere jakin behar du kontingentziaren nolabait estatus hori asumitzen eta jakin behar du, hortan ere bat egiten du bere trazioaekin, herri agentzian baino ez duela fundamenturik. Fundamentu bakarra herri agentzia, herri nolabait mugimendua dela. Eta herri mugimendua esaten dudanean ez du esan nahi herria versus erakundeak, beste gauza bati buruz ari naiz. Bueno, eta bukatzeko ja, honekin bukatu nahiko nuke. Gauza asko geratu dira tartean, baina bueno, hemen ikusten da oso ondo, hau da, Isabel Salud, bueno, jarri nuenean hautagaia zen, orain imaginatzen dut diputatua dela, Gipuzkoako Podemosen bigarren hautagaia zen, zerrendan agertzen zen bigarrena, Isabel Salud, oso, niretzat oso deigarriak izan ziren hitza hauek, anekdotikoa dira, zen nahi dute, da, nik ez dute hemendik egingo, baina, bueno, esaten du, no depende de dónde se decida, sino las políticas que se decidan. Podemos decidir desde aquí, pero las políticas en la misma orientación del PP. Compartimos que las decisiones se tienen que tomar aquí también, en el ámbito más cercano a la ciudadanía, en los ayuntamientos. La gente tiene que tener voto, al fin y al cabo pagamos impuestos. Hau da gizartea. Gizartea hitz egiten ari da hemen. Compartimos el derecho a decidir. La población tiene que participar en los asuntos públicos. Baina estatuak, lehen esan duan moduan, populazioa bihurtu zuen herri eta nazio. Eta bihurtu zuen gainera gero gizarte, baina populazioa bera, populazio hitza, holan erabiltzea, hori soziologoen kontua da. Politikoen kontua da hori bihurtzea subjektu eta esatea ez, guk ez dugu gobernatzen, zuek gobernatzen duzue zue buruak. Zuek egin nauzue, lehen esan dut, estatuak hori esaten dio jendeari, zuek egin nauzue, zuen interesna naiz. Bueno, nik ez dut imaginatzen, hau, adibidez, feministei, emakumei, hijitoi, ez dakit nori esan da. No depende de donde se decida. Importanteena ez da non. Importanteena da ze politika egiten den. Bueno, politikena ere gezurra da. Zikusten ari gara, adibidez, Nafarroan kasuan, edo hemengo erkidego autonomikoan kasuan, hemen erabakitzen diren politikak zein diren, eta gero konstituzionara doazen danak, edo asko. Hori ere ez da egia, baina lekuaren kontu hau oso interesgarria da. Hemen ikusten dugu batetik, zein den gizartea, hau da, estatua da non, eta estatua da nor, espainiar estatua. Eta hori ez da diskurso politiko batean kokatu behar nahi eta nahi ez, hori eguneroko bizitzan ikusten dugu. Eta horrezegatik, beharri esaten dut, euskal separatismo edo separatismo besterik gabe, euskal kendu aldugu, separatismoa da nolabait gure eratzailea. Baina beti ulertzen baldin badugu ariketa dela, beti dela jardute bat. Eta ez dagoela hortatik kanpo ezer, itxaroten, ez dakin nun. Bueno, eta gauza asko geratu dira eta galdetzeko zer utzi behar dugu. Eskerrik asko edu. Bueno, galderen azken txanda. Inor.
Animatzen da? Gauzatxo bat, nik idatzi duan txostena eskura jartzeko modu egongo da, ezta? Bai, pasako eta eskura ikuiko duzu. Edu, eskertuko niake kontingentzia hori nola ulertzen duan ik. Bueno, aipatu danean... Hizkuntza aldetik bat. Bai, bai, eratu eratzailean aldetik zera hori. Azkenean, dialetika horretatik, nik esan dut dialetika faltzua dela, baina faltzua izateak ez du esan nahi ondoriorik eta efektu gainera nolabait potentiak ez dituenik kontrakoa. Kontingentea esaten dudanean hortan esan nahi dut esperientzia historiko bat izan dela, ez dela sortu nolabait derrigorrez sortu behar zelako errik mitiko herri nolabait primordial batetik, hau da, hori ez zuen gertatu behar, bai ala bai. Gertatu zen, momentu batean, esperientzia historiko baten aurrian, hasi zelako diskurso bat antolatzen. Diskurso hori oso modernoa zen, nazionalismoaren diskursoan zen nahi dut neurri batean, oso modernoa zen, kanpotik eta ekarritako diskurso bat zen, eta hirietan, bueno, kanpotik ekarritako, eta orduan hirietara heldu zen, eta hirietatik zabaldu zen, ez? Hori gertatu zen, baina ez zuen gertatu behar nahi eta nahi ez. Askotan pentsatu izan dugu kontrakoa. Hoda, geure esperientziatik ere ez dugu, ikusi ez dugu, nolabait, esperientzia bera ezagutu. Zan nahi dut. Hori gertatzen ari zanean, aldiberean jendeak kontatzen zion bere buruari, ba, lehen esan dudana. Herri baten erantzun nolabait bai alabaiezkoa zala, gertatuko zela bai alabai. Nenagun batek esaten du, batzuetan esaten du, bueno, berdin da, zer gertatzen den, 40.000 urte barru hemen egongo gara. Txiste moduan ondo dago, baina hori esatea, eta urrengo gunean, urrengo esaldian, persona berak esan aldu, baina euskaraz egiten ez badugu desagertuko da Euskal Herria. Eta egin behar dugu. Ego, baina ez duzu esan orain 40.000 urte barru berdin dala zer egiten edo zer egin eta egongo garela. Kontingentziaren kontzientzia hori da. Diskurso nolabait, askotan aipatzen da esentzialismo eta, bueno, beste modu batera zen. Ez da derrigorrez gertatu behar hau. Gertatu zen jendearen borondate bat izan zelako garai batean. Gaina elite batena esan dezakegu, baina bat egin zuena jakin zuen jendeari esaten zer gertatzen nahi zen eta zergatik. Eta termino nolabait modernoetan. Karlismotik nazionalismoa doan etena hori da. Ari zarete kontatzen hau, erregimen zaharraren nolabait diskurso eta sentieran, baina kontatu behar da beste modu honetan. Eta honela jarraituko dugu, azmatuko dugu, eten nolabait, eta ondamendi honetatik nola atera. Niko izango nuke, hau beste, momentu honetan berdin gabiltzala. Karlismotik nazionalismo pasatu zen une horretan gaudela. Edo egoera, antzeko egoera batean gaudela. Nazionalismotik ez dakizet tara pasatzen. Ez dugu itza horreindik azumatu. Ez da gona. Ez da gona. Zuk dinosu gaina, ez da la... Bueno, beste, gezuk esango duzu zurea. San Paulo zalditik jaustia hori izan zen, konturatzea, ni ez nintzala 20.000 urteko Euskaldunen jarraipena, baizik eta izan nintzala kontingentzia historiko baten, notura baten nu, independentzia eta sozialismoa bildu egin oso modu partikular bertan, eta gu gara horren emaitza. Eta hori konturatu nintzen hori izan zenetako eventua bezala erretrospektiboki, definitu nuena, hori bigarren momentu, zuke apatzea izala karrizmotik nazionalismoa, nina bila apaten, partikulartasun batzatzedik, unibertsitateko sozialik hori lotura hori egiten da, kontingenteki, lau lagun, amar lagun, eun lagun, bilkuretan, egunetik egunea egiten da, izan da
belaunaldi horren emankizuna, ez da izagalako espiritu, ez da inundidako horren euskalduntasun jarraipen historiko bindi hauteko hori. Baina, bai, nik lehen esan dute, esperientzian bertan, kontzientzia bikoitz bat egonda hortan beti. Alde batetik, irmotasun ontologiko horren gainean kristolako fedea, esan, bueno, orain dela 20.000 urte, orain hemendik, eta beste aldetik ere, erantzunkizun nolabait personala handi bat, subjetibazio handi bat, guk egin behar dugu, bestela, badoa. Biak egon dira. Konfiantza gutxi batetik, guk egin behar dugu bestela badoa, eta bestetik gehiegizkoa, ez da? Baina diskurso bakar batean biak lotuta. Horrezagatik esaten dut, berreskuratu behar den kontzientzia, hau da sentiera hori bizi berritzeko berreskuratu behar den kontzientzia bat dela, kontingentziaren alde horretatik. Importantea hori zentratu duzuna, ze eventu adibidez ez da euskalduna izatea zen entzun duan bezala. Eventua zuk artikulatu behar duzu, ez da ni jaio izalako euskalduna, ze hori ez da ez dekak eventu hori. Zuk akutu behar duzu hori eventu izatea. Euskalduna izatea ez entzu ezer egiten. Hori nortu behar duzu euskalduna, zuri hori izan behar duzu. Hori da, eta lehen nik ez dut esan, baina esan dudanean ez dut esan, bueno, geratu zait hor. Euskal separatismo eratzailea dela, adibidez, orain esan duzuna. Baztanen, UPN-ek, ez dakizen bagotu, danak euskalduna dira. Baina ez dute sentiera hori. Hori bai, sentiera horren arabera euren estatusa, eta nolabait euren nor izana berdefinitu behar izan dute. Horrezegatik, eratzailea dela esaten dudanean, ez dut bakarrik nolabait eratuaren gainean hitz egiten. Eratua, eratzailea da aldi berean, baina definitzen ari da bere inguruan dauden guztien estatusa ere bai. Izenburu horretan abertzaletasuna nik enduko nuke eta jarriko nuke separatismoaren, separatismoa hogei garren mendian, eta nuke behar beharrezkoa dugu, herri ikuspegi batetik, ezker ikuspegi batetik, ikuspegi radikal batetik, eta behar beharrezko dugu gizartea bera, nolabait, eraldatzeko politiketatik. Baina behar beharrezko dugu subjektu berri bat sortzen duelako etengabe. Horrezegatik. Hori da interesgarriena. Interesgarriena, nik benetan maite ditu dantzak eta bersoak, baina ez dira interesgarriak euskal sentiera separatistatik kanpo. Ez dira. Eta lehen aipatu da Zaborren kontua, hori ere ez. Ez da interesgarria euskal sentiera separatista horretatik kanpo. Orduan bihurtzen da beste zerbait. Interesgarria da herrigintzaren ikuspegitik, herrigintza erradikal baten ikuspegitik, eztabaidatzen dugulako, ukatzen dugulako, zalantzan jartzen dugulako, estatu gintza horretatik sortu ziren Europar gizarte moldeak, zalantzan jartzen dugulako momentu honetan estatu arkitektura osoa, zalantzan jartzen dugulako gauzen derrigorrezkotasun edo beharrezkotasun hori, eta bestelako tasunari irekitzen diogulako etengabe ate bat. Horrezatik oso interesgarria da. Bai. Bueno, hementxe bukatuko dugu. Gogoratu arratsaldean bai, galdera badago. Bai. Bueno, Eduardo, mi esker zera konzeptu mataza honengatik, zertan pentsatzeko ematen diazuta epe luzerako gainera. Ezaten zu nazio estatuen testinguruan nazioa izan zela botere estatuen aldetikan botere arman edo botere egoera hori justifikatzeko egina zegoela. Justifikatzeko edo nonbait finkatzeko. Baina nola esplikatzen zu osea,
separatismoen inguruan barruan sortutako nazio kontzeptua ez da noski, zera begibistan daola, ez dela zera nazio estatuen inguruan sortua. Orduan, separatismoen zera inguruan sortuta nola justifikatzen, osea, nola esplikatzen duzu? Nazioak, nazio kontzeptuak bi kasutan zentzu bera dauka? Nik erabili dute nazioa, aurrezatik hitz egin du gero gizartea, adibidez jarri ditudan argazkietan ez da agertzen nazioa, ez? Agertzen da gizartea, herria eta estatua. Nazioa legitimazio tresna diskursibo gisa. Baina momentu batean proiektu bihurtzen da proiektu populazioak zuzenean gobernatzeko nolabait irudikapen bihurtzen da. Hau da, momentu batetik aurrera estatuek hartzen dute nolabait bueno, bere populazioaren kontrola, eta kontrol hori ez dute egin nahi kanpotik. Ikasten dute, batez ere, bueno, Foucault batek esango duke, elizatik ikasten dute, arimak gobernatu behar direla arimeetatik bertatik. Eta orduan nazioa jaisten da nolabait, diskursoetatik eguneroko bizitzara. Nazio gintza da hori. Nazioaren eraikuntza. Eta orduan, bueno, tresna asko dituzte, ez? Disiplinatzeko tresnak, eskola aipatu da askotan, baina, bueno, ez, polizia, administrazioa, denetan agertzen da subjektu politiko bakar eta goren bat, supraordenatua, estatuarekin identifikatzen dena, baina transfiguratzen dena eguneroko bizitzan. Eguneroko bizitzan gizarte bihurtzen da, eta gizarte esaten zaio. Soziete hori, momentu batean, ez da bakarrik korte inguruan bizi edo burgez, goi burgezen zirkuloa, guztiok nazioaren nolabait zirrikutut eta zea esparru guztietara zabaldu behar da, eta zabaldu behar da jendearen bitartez. Hau da, jendeak momentu batean, bueno, erabakitzen dute, ez prozesu luze bat da, erabakitzen dute, jendeak izan behar duela nazioa. Ez dela izango, nazio hori ez dela izango bakarrik diskurso batean edo agiri onposoetan geratuko den hitz bat, izango dela eguneroko, horrezagatik oso interesgarria da Renanen zera hori, eguneroko plebiszitoa beak. Momentu horretan hori esaten zuenean, esan nahi zuena zan, hau egin behar dugu. Egin gabe daukagu, baina egin behar dugu. Eta Durkheim eta beste batzuk hori ondo, adibidez, hezkuntzaren soziologian oso ondo teorizatu zen. Zertarako zen eskola. Eskola zen hiritar, onak, kunplituak, sortzeko makina. Jakina, hiritarroiek ez ziren hiritar abstraktuak. Frantsesak bai, jakina, mundu osoko hiritarra direlako. Baina hori gauzatu behar zen hizkuntza eta ohitura onak eta bazkaltzeko moduak eta guztietan. Horretan guztietan gauzatu behar zen. Eta nazioa bi gauza dira alde horretatik. Momentu batean legitimazio diskurso bat, gainera kontzeptua berak esaten digu nondik datorren, nazio jaiotza da, eta nazio natura da, natura eta nazioa gauza bera da. Hau da, izaera berekoen gobernua izan behar zuen estatuak, eta ez nonbaitetik, beste trascendentzia batetik, ez zan jauziko legitimazioa edo agintea, agintea hortzeu denen guztiona izan behar zuen, maia nolabait izaera edo jaiotzaz berdina zirenen arteko gobernua. Eta erabili zen, burgesek erabili zuten hori, ondo, bueno, uste dut hau ja gauza nolabait ondo ezaguna dela, tituloak zeuzkatenen kontra. Agintea tituludunen agintea zena, titulu gabekoen agintea bihurtzeko. Eta momentu batean, aginte gabekoak batzen dira bakarrik gauza batean. Jaiotza aldetik berdina direla, esaten dute. Jaiotza aldetik frantses guztiak berdina direla, kide direla, natura berekoak direla. Nazio berekoak dira danak.
Eta horrezegatik ez dute beste baten gobernua onartzen, ez dute beste baten boterea onartu behar, bakarrik onartzen dute euren buruaren gobernua. Nazioak egiten du mirari hori diskursiboki. Momentu batean, agintean dagoenak esaten dio mendekoari, gubiok gara nazioa. Eta bai, funtzio batzuetarako, ni egongo naiz agintean, ni izango naiz boterea, funtzio batzuetarako, baina azken finean, gubiok gara nazioa. Orduan, esaten izatea, zean nazio izaera guztiak, izaera fraktalekoa direla. Izaera? Fraktalak. Izan nahi izan dute. Hori da nazio gintzaren helburua. Txikia, bueno, handian eta txikian gauza bera topatzea. Hartu edozein hiritar frantses eta topatuko duzu Frantzia bera. Hori zen helburua. Bai, dispozizioetan, dispositibo politiko handietan zegoena topatuko duzu pertsona horren dispozizioetan. Claro, hori da. Hori da naziogintzaren azkenean naziogintzaren helburua izan da hori, naziokide fraktal hoiek egitea, lortzea, bai. Bueno. Te erantzunare bai motz. Bai, baina ez galdera bat, da zure abia puntua Estatu Espainiara da, eta separatismoa Estatu Espainiara da. Zerratik ez separatismoa Estatu Euskaldunarekiko, zer nik bat izatzen dut, Estatu Euskaldunarekiko bai. Baina exiliatzeko okera nahi. Bueno, nik ez... Hauz nago zure puntorekin, baina ez dezu esplikatzen, zerratik ez Estatu Espainiara zure abia puntuak eta ahistorikoa, eta ez zerratik Estatu Euskalduna. Azaldu barik geratu diren gauzetan hori dago, adibidez. Nik zango nuke euskal estatu baten kontra arituko garela. Bai, zalantza barik. Herri izan nahi baldin badugu, bai. Eta buru jendearen buru jabetasuna edo buru jabetza edo bere gaintasuna defendatu nahi baldin badugu, bai, hala izango dela. Baina gure antagonista estatu hori izango dela eta guk emango diogula legitimazioa edo ez, estatu horri. Legitimatuko dugu edo deslegitimatuko dugu, estatu hori. Eta gainera, esan behar nuen, lan hori egin behar dugula, ja. Hau da, gure estatuak baditugula. Eta estatu horiei eskatu behar diegula orain, ja, azteko estatu haiek gure jabetasuna eta buru jabetza edo soberania edo gure azken finean boterea, gauzatzen. Hasi behar dutela, ja, hori exigitu behar diegu. Beraz, Estatu Euskaldun baten alde zaude gero kontra gaude? Jakina. Gero ez, orain nago. Alde eta kontra. Bueno, orduan arratsaldean, lauter ditan, ez da? Bai.